Deialdia, 20 jokalari goaz, Txusta, Xabi, Didak, Bóveda, Raúl Navas, Txema Ñibarro, Ekiza, Lillo, Javi Lara, Derek Boateng, Borja Fernández, Dani García, Errasti, Saúl, Manu del Moral, Ángel, Arruabarrena, Lekic, Capa y Daimir. Abraham por lesión y el resto por, bueno, lo que falta, Jaime, por decisión técnica. Lío, ¿ves? Y Lío por sanción. Nik Manurekin hitz egin nuen, erin egun eta Sansostan jokatzeko moduan ez dela ikusten, ez dakit, medikuekin hitz egin dau ja, medikuekin hitz egitekotan zegoala, ia... Alta dauka, jokatzeko dago. Entrenatu du normal azkentan eta jokatzeko dago, nire du. Eta, zer moduz, ondo astea. Ondo, beti bezala. Bueltak ematen, toki batetik bestera, Euskal Herria lau haizetara, baina bestela ondo. Ondo entrenatu dugu, betiko martxan, jende animatuta dago, eta ondo entrenatu dugu, eta gogoakien partidurako. Astelenean aurreko asteetako zure kezka, zalantza eta akats batzuk konponduta ikusi genituen, egun alakoa izan zen, Arkoirisari ere zaila izango zen gola sartzea, gau oso harituta, baina badia partidu batzuk horrelakoak. Deportiboren aurka etxean jokatu zenuten, partiduaren antzekoa, baina emaitza kenduta, gauza positibo dezente, hartzeko moduan. Bai, txarrena emaitza izan zen, eta hori da garrantzitsuena. Ez badazu irabazten gero beste guztia ez dakit, beste guztiak ez dakit zozetarako balio duen, edo hemen azalpenak ematea, baina, beste batzuetan irabazi izan ditugu partidu batzuk, igual ez dugula hain partidu honik egin. Taldeak gauzak oso ondo egin zituen, aurkaria baino gehiago izan zen, eta batzutan norakoak gertatzen dira. Gehien behar duzunean, gauza guztiak egon zian gure kontra, eta ez genuen lortu garaipena, baina egia esan sentsazioak berreskuratu genuen sentsazio on horiek, eta horrekin geratu behar gara, baikorrak izan, eta saiatu horrelako partiduak egiten, asko ez ditugu galduko. Orain sentsazio on horiei jarraipen emate aldera, esango genuke ligako lurtarren artean diziratsuenetakoak dauzkazuela aurrean, heldu den igandean. Atzo hemen Ipuruan lehen itzulien jokatutako jokalari askok jokatu zuten Salzburgen aurka. Partidu komplikatua, baina aurre egin beharrekoa. Bai, txapelketan dagoen lau bostalde daude hor, nabarmentzen dianak eta hauek bat dira, atzoko partidu ere kristo nibelekoa izan zen jokatu zutena, eta oso talde ona, oso talde bizkorra erasoan, eta gauzak oso argi dituena, eta jokalari maila oso handikoak, eta guretzat aukera polit bat, partidun bat egiteko, eta ia zehoz ateratzen dugu. Nik uste dute beldur gabe joan behar garala, eta gauzak ondo inezkero, partidu hori zehozek hartzen dugu. Ni baikorra naiz beti, badakizuen naiz eta zelai zailetara jun, eta hori erronka oso zaila daukagu esan da. Aurkarien bertuteak ikusten hasita, abiadura da bat, doaietako bat, bestea daukaten argitasuna eta garbitasuna entrenatzaileak hala islatzen dielako, eta gero beste bertutea, atzo 11 jokatu zutela, baina beste 11 jokatzen badute ere, ikaragarrizko kontrario zaila dela, alegia ia bi talde dauzkatela. Bai, plantilla nahiko lehiakorra eta luzia, eta batez be erasoan aukera asko ez. Beraien lau bi hori oso argia da, oso ondo landutakoa, eta aukera askorekin, bi jokalari jokatzen dute baten, beste bi beste baten, eta maila handikoak ez, baina guk gureari begiratu behar diogu gauzak ondo egin, aurrekoan ez gendun irabazi, baina gauzak ondo egin genituen, eta hori da bidea. Transmititu genuen lehengo egunean bezala, eta horrekin gero emaitza, irabazi galdu edo berdindu askotan ez da guk jarri dezakegu ez, asko hori gertatzeko, baina lehengo egunean elementu asko eduki genituen kontran, eta beti ere
zuk naiztazuk gauzak ondo egin, ez duzu irabazten, baina behintzat ondo egiten badituzu beti aukera gehiago izango dituzu irabazteko. Zelai erditik lotsagabe dira benetan, eta konfiantza sartzen dira horien erreferentzia xerixet da, zelai erditik sartzeko, ze horretan hori tarteko Eibarren sisteman, ohiko sisteman aldaketaren bat egon daiteke, alegia erdialde hori apur bat atzeratu eta zentralekin beste konexio bat ez uzteko edo peajea garestiago edukitzeko? Bueno, beti esaten dizu edan bezala, beti lantzen ditugula bi sistema horiek, ez, irugin jokatzea atzian, eta laukin, eta batzutan partidu batzuk laukin hasten ditu eta bostekin bukatu, edo bostekin hasi eta laukin bukatu, hori landuta daukagu, pasadan urtetik eta bindela 2 urte baita ere, eta partidu hau aukera hori eukiko dugu, beti laukin jokatzeko, beti bezala, aurrekoan laukin oso sentsazio ona eman gendun atzekaldean, eta bostekin ere landuta daukagu eta egokia izan daiteke baita ere. Ikusiko dugu azkenengo momentu arte, 20 jokalari goaz batzuk ez daudelako behar bada ondo, edo zalantzan bihar entrenamentu bat daukaguan, eta batzuk 2 edo 3 jokalari oraindik ez dakigu preste egongo diren jokatzeko, eta horren arabera gauza bat edo beste bat egingo du. Eta azken galdera bat, euskeraz behintzat, aurreko igandean galdetu genizun, eta ez da zaurian binagrea botatzeatik, baina oraintxe hitz egin dugu presidentearekin, eta Rafa Paez afera da, gogoan dut, orain 3 aste esaniko gauza bat, Eibarrek jokalari bat 600.000 eurotan saltzen duenean, gu bitatik ateratzen gara galtzen bat jokalaria juten dalako, eta bestea 600.000 euroiek ez direlako, beste jokalari bat ekartzeko inbertituko. Hori horrela utzita, asteon jakin dugu, FIFAn rekurritu duela klubak, errore administratibo bat egon delako, eta beste iturri batzuetatik kontrastatu dugu horrelako gauzak epaileak, alegia FIFako epaile bakarrak erantzuna emateko, askotan luzea eta geldoa izaten dela. Ja zuek taldean jakitun zarete posible litekeela jokalari horrekin ez kontatzea? Bai. Azkenean ez daukate horretan zer ikusi, nik entrenatzen ditut ematen dizkiaten jokalariak, eta momentu honetan eta ematen du hemendik aurrera 3 zentral ditugula, Borja Ekiza, Txeman Ibarro eta Raul Navas, eta nik ez diot begiratzen ez daukagunari, begiratzen diot daukagunari, eta partidu honetarako ere 3 zentral hori ditugu, eta hori nik daukadan talde entrenatzen dut, ez daukadana ezin dut entrenatu. Precisamente por empezar por el asunto Rafa Paez, no sé cómo te sienta todo esto, porque en fin, es un jugador más con el que podíamos contar, un fichaje, ¿no?, de mercado de invierno, y sin embargo por ahora no podemos contar con él, no sé qué va a pasar, pero por ahora... Es que esa pregunta no me la tenéis que hacer a mí, yo me dedico a entrenar a los jugadores que me dan y ahora mismo tenemos los centrales que tenemos, son 3 y eso parece que va a ser así, o sea que no tengo mucho que decir, tendréis que preguntar al club o lo que sea. Yo entreno a los jugadores que tengo y en este momento tenemos 3 centrales y contamos con esos 3 para el partido del Villarreal. Partido del Villarreal, no sé, iba a decirte, sube el nivel de exigencia, pero claro, el nivel de exigencia es alto, ¿no? Pero es un muy buen equipo, encima de en su campo en Madrid. Sí, pero nosotros también somos buen equipo. Nosotros tenemos 27 puntos y no nos los ha regalado nadie precisamente, y nosotros no tenemos que hacernos de menos en ningún momento. Vamos a jugar contra un equipo que es mucho mejor que nosotros, que tiene un gran potencial, pero nosotros los 27 puntos han venido después de hacer las cosas muy bien, de hacer un gran esfuerzo, de hacer buen fútbol, de meter muchos goles, de hacer buenos goles. Quiero decir que no tenemos que ponernos freno a lo que somos tampoco. Ya sabemos lo que somos, pero tenemos cosas muy buenas. El domingo el equipo viene a hacer un gran partido contra el otro día, pese a perder, y hay que ser optimistas. Fácil, ya sabemos que no, es que vas a ir al Villarreal y que los favoritos son ellos, y eso ya lo sabemos, pero si vamos así, pues eso es mejor no ir. Yo voy contento, voy alegre, queremos transmitir, queremos competir, y luego pues igual nos ganan, pero por lo menos tenemos que ir pensando en que hacemos las cosas bien, que en Sevilla hemos empatado contra un equipo pues del mismo nivel, y que en el Nou Camp hemos estado 60 minutos dando la cara, y bueno, el equipo con sus limitaciones no es un equipo fácil de batir, y intentaremos ir allí a dar la sorpresa. Y yo estoy esperanzado en que estos chavales nos han traído hasta aquí y seguro que nos van a tirar para adelante. ¿Qué es lo que más te preocupa del Villarreal? Nada, no me preocupa nada. Yo me preocupa que nosotros juguemos bien. El Villarreal ya sabemos cómo juega, estamos alerta de todo, tiene magníficos futbolistas, sobre todo 2 o 3 que hacen la diferencia,
y nada, pues estudiar un poco todos los movimientos que hacen ellos, que están muy trabajados y muy bien, y bueno, hacer un partido perfecto. Tenemos que hacer un partido muy bueno defensivamente para poder luego tener opciones en ataque, ¿no? Y ellos tienen un potencial ofensivo muy grande, y si lo podemos parar, pues nosotros también somos un equipo que hace ocasiones de gol. ¿Les puede pasar factura del partido de ayer en Europa League? No, porque andan cambiando de gente y no sé si les pasa, eso es un problema de ellos. El problema nuestro es estar nosotros bien. Llevas a Villarreal la convocatoria Manu con el tema de la máscara, entrena con la máscara, imagino. ¿Lo ves como para jugar? ¿Está listo para jugar? ¿Cómo lo ves? Sí, ha entrenado muy bien y bueno, tiene la alta médica en principio, puede jugar con la máscara y si lo necesitamos lo sacaremos. Bai. Bueno. Errastia guztiz osatuta dago, behatzen asuntuaz.